Asko datorrela esperientzia sensorialetik. Crispy rice salad. Oinarria da arrozean. Arroz egosia labean sartzen da eta txigortu egiten da. Gelitzen da super crunchy. Eta daude 1000 bertsio. Arroz luzea, 300 gramo inguru. Egosia. Olio pixka bat, bigoilarakada. Tanik adibidez aukeratuet barazkitan. Azenario bat, pepino txiki bat eta tipulina. Zilantroa, edo asko gustatzen etzaionantzako menta adibidez ere oso ondo alko zanjun. Eta sesamo haziak dekoratzeko. Eta gero, saltxa egiteko, soja saltxa goilarakada bat, sesamo olio goilarakada bat ere, lima baten zukua, eta eztia goxatzeko. Eta gero ja, siratxa edo gustatzen zaigun saltxa pikantea, eta ez baldin bat zaigu gustatzen, maionesa bat edo jogur pixkatola, kremosia emateko. Eta fritu lehorrak dekoratzeko. Orduan, labeko erretilo baten jartzen dugu arroza, oliba olioa botatzen diogu, ondo nahasten dugu, eta labean sartuko dugu 200 gradutara 20 minutuz. Txapal-txapalain da. Eta kurruskari gelditu arte eta hola urre kolore hartuko du. Ateratzen dugu eta uzten dugu. Belartxoak jarri bolean, hori, aukeratu eguna ez, zilantroa, o letxuga, bali maukau letxuga, menta edo eneldoa, edo gustatzen zaiguna gehiena, azenarioa arraspatuta jarri, pepinoa dado txikitan, eta tipulina julianan, fin. Bitartean ere, saltxa prestatuko dugu, osagai guztiak nahastuta. Bolean eukiko genuke oinarria, botatzen diogu arroza. Arroza ozten utzi behar da, ez? Bai, eta listo.